Kaixo, ni guk Kaialde gara, nik Igo Satorrak, Miriam Trikimailu eta Jaione Trikimailukoa. Gu hirurok euskalgunekoak gara, ni Anton Txoribarrotekoa. Ni Iratxe Jaupitu Jaukoa. Eta ni Maialen Eguzkizariakoa. Kaixo, Kaialdetik, igandetik ostiralera ekintza ezberdinak ditugu, betikoak ezagunenak flanjalea eta erobitona, da gero baditugu bai umeentzako paiasoak, ipuin kontalariak, eta diskofestak, eta ekintza gehiago. Asteazkenean, Satorrak eta Trikimailukoak Kaialde Baskaria bat egingo dugu, Kaialde Baskaria, eta horren ostean Kaialde Poteoa egingo dugu. Mundu guztia gonbidatuta zaudete gurekin ondo pasatzera, festara. Gure kasuan, lurra eguna daukagu antolatua, hori asteazkenean izaten da. Egun horretan, umeentzako lore zaintza tailerra antolatu dugu goizean, gero ere haustura metabolikoa irratsaioa zuzenean grabatuko dugu hemen, eta edukiko ditugu Marianito musikatuak. Ostegunean euskara bizi eguna daukagu eta egun honetan guzkizaleak moduan goizan daukagu umeentzako ekintza izango dela Anai Piratarekin. Gero bazkari bat antolatzen dugu euskal eragile desberdinekin eta euskal eragile guztiak gonbidatuta daudenak, eta gero arratsaldean euskara saria daukagu. Eta astearekin bukatzen jateko guk ostiralean etxera eguna antolatzen dugu. Manifestazioa egiten dugu Txosnagunetik kanpo, egiten dugu Eliptika plazatik udaletxera, eta pizkat eskaintza hori indartzeko ere, gero kontzertu sorpresa bat antolatu dugu. Animatzen zaituztegu, bai Kaialde eta bai Euskalgunera, etortzen eta jaietaz gurekin batera disfrutatzen. Gorazte nagusi!